Bueno, igande honetan bai atope atea gea, azkenean bagenekien aurreko igandean ez genuela ondo egin eta bueno, gure helburua azkenean bazan estropadatik ateatzea, ba sentsazioekin ondo indegu, gustora indegu estropada. Eta bueno, ba sentsazio hori izan da. Ja irteran oso kontzentratua gauden, gaur irtera ondo atera da eta bueno, ba azkenean estropada gustora indegu. Egia da gero bukaeran agian burua pixka jurintza egula, baina ja ustuta gaundelako zan eta bueno, gustora denboraldi mailara honekin. Bai, bukaeran ja zan ez gindua zen ez da pentsatzen, ja zan fisikoki ustuta gaundela eta belarriekin tiratzea. Oain ospatu, azkari dakagu eta bueno, deskantzatu hurrengo denboraldi hasi arte.